duzue, eta bertan nola ez, autokomuan xeroa telebista izaduze, eta segira ikusko duzue bertan izaduze. Gaurkoan Irunera hurbildu gara, Meak auzora, Olasa Ardogotegia dago bertan, eta gaur egun handia duzu ospatzeko hemen, ez? Bai, bai, ja ikusten zu, dena prepatzen ari gea, ja azken ikuituk ematen, eta urtero bezala, seikion gurpilari buelta mandigo. Erki, gaur emango duzu hasiera temporadari, zer duzu prestatua gaurko? Ba, bueno, urtero bezala xalapartariak, trikitilariak, bersolariak, eta gero ba, beti gizon berezi bat ezaten dugu, irekitzeko eta menua tradizionala. Erki, aurtengo sagardoak ze zaugarri dituen? Ba, zaugarriak nik esango nuken mesio diela edo argixio, goiz hasi ginen ere, hainbesteko kosetxa zegoen, eta, bueno, baino, ba, azkenean goxatu zen, eta nik uste fruta aldetik eta ean errasak. Mozkortu gutxi jengo geha eta trago luze xioateko moduen. Erki, aipatu duzu kosetxa handia zela, urtean zehar torri izan gara grabatzera eta ikusi dugu biltzen aizinetela eta adarra puskatuak eta pisuagatik. Aurten sagardo eskasirik ez da izango, ez? Ez, aurten bete ditugu esaten duen, ozera, bainerak eta denak, kuper guztiak, egin ditugu, ba, nik uste urte terdiko sagardoak, zertingan aurten ez da izango hainbeste sagar, sagar batzuk gaina oso elbarrituta gelditu die, txikituta, eta, bueno, ba, beharko da tira pixka bat, haber, konserbatzen dien, eta urtengoak ere dator urtien, batekin beste. Erki, bueno, eta urten nork izango du ohorea txotxaren aiziko txotxoria egiteko? Bueno, ba, Hondarrabiko mutil badut, Ketxus Ponze, arron munduan tebiltuko gizon bat, eta gure laguna, beti hemen dabilena, laneko pres, borondatikin, eta berarei ohorea emango digu. Erki. Dakitzeko, zer errango zinio inxaloako ikuslei, ba, hori, konbidapen gisa edo onat etortzeko? Ba, bueno, da, etorri eta probatu zatela, ba, gure sagardoak, haber gustatzen txisten, hamaika kupel badire, eta jane dana, baltik ez dela uste dut, eta animatzeko, probatzera bentzat, eta ikustatela, gero gustatu deno ez, nik uste bat emat izango dela gustukoa. Erki, bueno, Iñaki, ongi atra badila dena gaur eta esker mila. Eskerrik asko eta nahi zuen arte. Eta gorkoan gurekin Ketxus, zer sentitu zinion Inaxok deitu zizunean eta komentatu zizunean erteko zu izango zinela ortengo txotxirekerako pertsona? Bueno, arridura pixkate bai, eta, bueno, posa, ez? Azkenean rekonozimentua da, ez? Eta, bueno, pozik, bai. Oida, ez, pixko bat zut egin duzun lanaren errekonozimendu bat, ez? Euskal kultura, kirola... Bai, eta hemen bertan ere, ez? Hemen dara matzat uste dut aurten 17. irekialdian. Eta, bueno, beti laguntzen eta, bueno, soinu jartzen, soinua jotzen urte asko, 15 urte ibili naiz. Eta bertso saioan ere, bertso afarien ere laguntzen diot, eta bueno, beti bertan, ez? Ere, eta nik uste dut gehien bat horregatik izango dela. Eta, nela pixko bat, saltsa guzien perrexila zuzarela? Bueno, ez pentsa, perrexila edo... Minon, ba, bueno, beti saltsa guztatu izan zait, eta guztu lehiti ditut bai. Hau niretzat ez talana bai zitu, plazerra da. Erki. Bai. Eta, bueno, pentsatu duzu, zerrango duzu, ensaiatu duzu... Bueno, hori esaldia erabajarria dago, ez? Orduan ez da, ezer diskurso eta espiz berezirik eman behar. Zenbat eta simplena onena, ez, albizaten da, bai. Erki, eta, bueno, orain ez gaitula inork ikusten eta entzuten, probatu duzu jaldez aurretik aurten sagardoa? Bai, probatu du, baina kupela, irekitzen den kupela ez.
destinatzen alduzu, Sagardo hona da, edo bintzatoi? Bai, Sagardo hona, hemen zorionez Sagardo hona egiten dute, eta bueno, beti guztu lelaten dugu. Egia esateko omengo Sagardua kalitate aharrakoa, onakoa, eta bueno, guztu lelaten dugu, bai. Ona. Ba, bueno, dena ongi atra dadila eta esker mila, kitzu. Eskerrik asko zugeri. Txotxe eguna ospatzerakoan. Urtero bezala gaur ere konbidatu bat daukagu. Hau, gaurko konbidatua Ketxus Ponce hemen ikustutu zuten hau dugu. Hau oso ezaguna hemen, aspaldian batera bat trikitilari, musika jartzen eta laguntzen hemen dabilena. Bere historia da oso luzea da, orduan ezke hasiko hemen dauzkat, bere historia da, baina pixkat handienak esango ditu. 15 urtez arraunean Hondarribiakin, Amagolakoekin. Baita ere 8koan munduko txapelketan parte hartua. Lapurdiko eta Hondarribiko traineran edo horren laguntzaile. Baita ere, Herri Olimpiadak bersonari laguntzen, eta azkenik, baita ere, Hondarribiko hitzak elkartu eta juntatu eta azkenian zabaltzeko ideiakin nabilena. Eta besterik gabe, Arantxa eta Eneko hasi lanean. Ketxus, hartu basoa eta inguratu. Hau da, olako Sagardo berria, Osasuna. Ondoren, beste herri bezala, ondari ere, horrein gari bat, eman dira. Ah,
etzera inoiz astuko zu, hartu zenuen abisuz, eta baietz erantzuna, zuk barrenean duzun txuz. Berak dadukan prestutasunaz, tagiza maiaren pixuz, Hondarribian eta Irunen, askok maite dute kexu. Gaur bildu gera lagunak, etxekoak eta beste, Ola Sagardotegiko lehen tragoaren eske. Ketxuz omentzen ari gerata, zordun sentitu gaitezke. Ezetze esaten ez dakienak, mereziko duain beste. Bihotza du pozez gainez, nahi serio aurpegia. Lanerako beti gertu, ez baita gizon nagia. Zaletasunak bititu honek, hori baidala egia. Hondarribiko trainerua ta Ola Sagardotegia. Gizon jatorra delako, ze omenaldi, ze aipu, baina hau luzerako da, ezin da hemen amaitu. Artu basoak egigun topa, barruak eskatzen baitu. Gaurtik hasita kupeltegiak sarri elkartuko gaitu. Bueno, el cartel.
urte bezala, ez dakik guberdin behar dugu, ba, paskinetan efektu baterako, ba, bueno, berri gila bada, badire urte batzuk ez duzkoguna, eta bueno, batzuk ba, betiko ja, edade batera entu direlako, edo, bueno, arazo dituztelako euren produktua kolokatzeko, bueno, betik gutxituaz dihoaz galde hortatik. Eta bestela, ba, bueno, guk egin izan dugun, osea, beti denik egin izan dugun lanarekin jarretu izan dugu, ba, kontrolak egiten, gure bazkideen animaliak registratzen, eta, da, bueno, ba, informazio guzti hori, ba, erabilgarri ipini nahi izaten dugu, ba, jendeak batekin atera da izan, ba, ben, ikulioan animalia manejatzeko, eta gero eta hobeto egiteko. Azkera hori da ez zuen lana, ba, azkenean bazkide gehiago txego izan, zuen lana nukiarria bera da, zerbitzu bat ematen duzu, eta nukiarria bera da, zerbitzu bat ematen duzu, baina bai dela egia bat zintxarrez ustendia, meiz ustendia ospatizotik behinuz doazela eta egia esan entorra bat ikusika bat badakiru gure konsumitzaia bat eta arrastzen entola bat bertako produktuak eta ditugu konsumitu eta produktuak bat izate gure zentzeko eta horre ere pisoat reflexio bat ikan bizitzen bai, kaloak ere ziren ustiatekiak ere bai, kontua da hartzen. Bai, bai, bai. Hemen azken batean, bueno, hemen biltzen den esnea, ba nonbaiten merkaturatuko da, ezta? Baina bueno, ba badaude ba etxe batzuk, bueno, marka batzuk edo, bueno, hemen ba bertako egiten dutenak eta bertako Nafarroko esnea ekoizten dutenak ere bai. Produktua zuzenean saltzen dutenak ere badaude. Eta bueno, azken batean denerako ta gitxi. Esnea ateratzen da, ezta? Baina bueno, askotan ba nolabait hobetu nahi duenak edo marka bat ipini nahi duenak edo zelabait desberdindu nahi duen horrek, ba bueno, berekin dara matzea igual koste batzuk ere gehiago izatea eta da ez da erresa, egia esan ez da erresa izaten ez. Bai, bai, txea guk errendimendu aldetik aldaketa izugarria izan da. Eta ez bakarri behia bera ba, genetikoki hobetzea lortu delako hori ere bai, baina bueno, jendeak asko ikasi du. Edo katez ere behi bat nola manejatzen zen orain dela 20 urte edo orain alimentazio aldetik, ez da gizalizade aldetik, mila gauza, ba, asko zo hobete egiten dira gauzak eta horre berorrek ere ja, ba, maila bat egotea, ba, gorago ekartze egotea badakar, ez da. Eta gero, bueno, ba, genetika ere, ba, gu betik hor gaude, ez da betik urrengoko belaunaldia betik hobea izateko, hobea izateko eta bai, nabaritzen da, hori, bueno, nik uste edo zinek zakela. Gero gaur egun, bueno, badira, ez dakit, ba, beste arraza batzuk, o, ez, segun zer lortu nahi duzun, edo animalia gurutzatuak, abar, baina, bueno, abaniko guztia hor dago, hor bakitza ikusiko duen, nola, egiten duen, ba, etxean hobekin zer edo perkion, ez da. Bai. Bai, hori da, ba, azkenengo urteetako, ez dakit, nobedadea esan dezakegu hori dala, ez da. Genomika guretzako egiten duena da, bueno, genomika berez da, animali baten, ba, geneak ikusi, ez, animali baten, ba, ADN-a irakurri, eta, bueno, ba, gaur egun estadistikoki, eta, dakizkigun beste mila gauzakin guzti hori relazionatu, eta horla egin dezakeguna da, bueno, agen, ADN-a irakurrita, badakigu gutxukora bera animali hori nolakoa izango den. Eta horre bentaja bat dauka, bazuk animali baten ADN-a lortu dezakezu, ba, jaio eta bereala, o, bueno, ja, beste maila bateko jendeak, ba, jaio horretik ere agian bai, ez, onbrioietan, abar. Baina, bueno, tradizionalki, indala, bueno, genomika zi baino lehen, ba, hori, etxen behar zen, ba, animali horrek lehenengo aldiz erditu arte, esnea ematen hasi arte, ikusi arte ze itxura zeukan, ze itxura hartzen zuen, ba, animali horren balorazio bat egiteko. Eta orain aldiz, ba, hori, ba, ba, jaio berrietan kasik egin ditekeen froga bada. Eta lortzen dena da, ba, guk betidanik egin izan dugun hori, ez da, animali horri balore batzuk ematea, ba, mila, bueno, zumeite, karakteretan, ba, ba, askoz ere lehenago ematea, eta askoz ere fiabilidade gehiago ekin ematea. Orduan, elkartetik jendea animatu nahi izan da
analitika hori egin dezan, koste bat dauka, claro, baino animali bat bi urtetaraino astea kostatzen denarekin, ez du, ez da ezin dut konparatu ere egin, ez da? Ez da, eta animali bat astea, balio ezake, 1500 euro, 2000 euro nahi duzuna, eta analitika horre balio ditu, ba, 35. Horrekin, daukasun informazio guztia gehi, bueno, ez bakarrik nolakoa izango den, baizik, genetikoki, bastakit, arazoren bat izan dezakeen, gaixotasunen bat izan dezakeen, edo abar, orduan, animali hori asko zere gehiago ezagutzen da. Eta guzti, informazio guzti hori kontuan hartu daiteke, ba, akoplamentuak egiteko, akoplamentuak egitea da, ba ganadero bakoitza daukan helburuaren arabera, berak dauzkan behiak eukita, zezen erabili behar duen begiratzea hori, gaur egun ordenadore bidez egiten da, eta, klaro, gu daukagun informazioa bai zezenen eta behiena, genomikarekin, izugarria da. Orduan, akoplamentuak egin ezkero, ba, hor gero eta gehiago egin nabarituko da, ba, genetika aldetiko bekuntza. Bai, bueno, muestrak hartzen dira eta muestra horiek bueno, estatu mailan autonomia bakoitzeko elkarteak osatzen dugu beste estatu mailako konfederazioak, CONANFE dauka izena, eta horrek dauka hitzarmen bat laboratorio batekin Galizian dago, eta bueno, muestra guztiak ara bialtzen dira eta egiten dute analitika hori, ez da? Oin arte guk gehien erabili izan dugun azken aldean mintzat hile muestrak dira, animali bat hile batzuk hartu, hilean zuztarra behar dira. Eta horrekin lortzen da analizikak egitea, posible da baita odolarekin edo kartilago zatia, belarretik enduta, alako, bueno, etena zaberezi batekin, eta bat. Laboratoriak egiten du analizi hori, laboratoria behaltzen duen emaitza ez da irakurgarria, persona bat entzako, hori makina batek irakurri behar du, eta egiten duena da, ba itzuli, ez? Osea, guk betidanik erabili izan ditugun indize genetikoak, ba, behi bat esnetan nolakoa den, edo berrapean nolakoa izango duen, edo hankan nolakoa izango dituen, ba, itzuli behar da, balore bietara, eta behin hori aukita, ba, erabili. Bai, ba, nik uste lehenengoko aldia dela, ba, Nafarroan ustiategin tamainoari tope bat ipiniko zaiona, topea altu da, baina, bueno, tope bat da, eta, bueno, ez hori bakarrik, ba, ustiategi bateti bestera ze distantzia behar duten, edo purina pilatzeko, bueno, balsetan edo positutatik ze distantziatara egon behar den, eta bar, gero aparte bada beste normatiba bat, bai, ibaietara zenbat distantzia egon behar duen, edo herrietara zenbat distantzia egon behar duen, ez da, baina hemen, kasu honetan, ba, hori, ba, batez ere, alde batetik esplotazioen topea, eta gero, ba, euren arteko distantziak, eta esplotazioan nolakoa izan beharko lukeen, ba, ez da, ba, inguratuta hor beharko lukeela, animali basatiak ez hartzeko, da, bueno, alako baldintza batzu jartzen dituena. Eta hori notzailan, batera arte, edo uste dagoela, bari, edo zeinek aportazioak egiteko, edo zerbait aldatzea kamani baldin bada bere iritzia emateko. Bai, intzu egitzele eskola nahi eten dute, eta, bueno, nik uste gizarte bezala, ba, jaten duguna geuk ekoiztea oso importantea da. Bai, esnea, bai, aragia, bai, barazkiak, o fruta, nahi dena. Eta, bai, jendea behar ditugu abeltzenak, hori iso. Beste tiempena, mini vos pasos.
Eta bueno, Josu, zari sektorea gaurkoan, biurun, zintzegiak, txe, noxean egitzetan, zer den direnak izaitzeko eta, bello, bueno, bat dute bere ardubidez, baina zantuko dituzu, kolekio zainak. Bai, estadistikatik lehiatu da, inoko esatu dugu, inoko jemen zonotan, esportazionen, ondiz da dire, kuadra honitz, baina, normalen zerri bat, broma bat, dira gauz bat, sektore bat, etxen, pues, batzutan xerrikune batzuk, saltzeko, baina bizkasuntan, pues, etxen, izentzeko, peltzeko, animalin bat. Eta, pues, batzu, estadistika hori berak, erreberalde, bertzeto bitan, eta sektore bat agasi personalizatutan, agas profesionalat, ez dira, diusen, guztiko ditan, nengoa, erako sektorean. Ibez, Nafarro oso, ez bat egin dugu, eta hor sartzen da gai garrantzitsuena da eritasunik ez. Eskortako dana normalidad teknikoa bat zara jabetzen, zomeiko ze garrantzitute eta eskortan batzuko egitela nagaizki intekin dara kaltetu batzik eraz. Bai, bada, bero gunen ateraz gai normak beste porzunea, hori beste porzunea frikon atlaskartu zireik, jaunan adibidez, debekatu zen zerria, mitxatik apuatetzen. Horren, bueno, jendea bada, kiustutatak bineo, azkenean ondotik atera dire bertzeritasun batzuk, eta izte honaran duguna, sektore industriak zatutata darra horretzen badenez, eritasunan horkako neurrek arras zonkortzak izaten dire. Ordu, hemen beti zerriak aporatatzen dugulei, beti badugu arriskoa basurrekin gurtzatzen. Basurretik pasatzen badin bada gure etxeko zerri eta gaitzaren bat, pues sektorutan izango zen jendea orten zibina bat zen oso lezke pasatuko zutenak, zeren itxiko ziren mugan nitz, komertzio batu prebekatuko zen, edo ikusio zen zen eritasunaren, pues egin beharko zen ez zerri. Orduan, hau baite bat gara granja, intensio edo granja profesional bat unan bat, bere kulpen datik an, igual, kontenkoan, profesionalenak, horren niko biltan, igual, niko abeste. Orduan, jendea zerri bat izaten du laik, arras abiratua izan behar da, konzentziatu behar da, eta jakin behar du arrezko batzuk behar dituzte. Zerri zurekan zerria urtzatu basurderekin, hori izatean hori dutze? Bueno, pues, bai, basurdea behar dituzte horietasuna, batez ere hemen zona honetan gehiok eskatzen gaitu da da tuberkulosis eta zerri nasuntan aurrezki. Aurrezki izan du da, pues, egitasun bat, zerri izan duguna, garbitu duguna, kontrolatu duguna, eta horren batez ere dugula kontrolatu kontrolpean, bakuna egizke. Ordu, zerriak ustean bali badire kanpon zuetan, zerriak txeko zerriak urutzatzen gara basurretin, dugu badak ibeia gero eta basurretin egin badirela, eta logikamente basurretin ez daude kontrolatu. Basurretin pasatzen ari egitasuna zerriei, eta gu diagnostikatzen aldugu zerri horietan egitasuna. Horren egitasuna, ojoko, eta etzen bali badira sarritzen bali bezor jeski horre, pasen mugatuko zutu da nitz, Ogoi nintu. Ogoi nintu, etxeko zerri, etxeko ikerri arbaik bada hori izan guitzen, bineo, agian bezin bere zerriak, profesio gara dena, horre bai bada movimenta bat, eta hori ere ikerri izbitzen. Iatik orduan, eta zoiek, eragin izatu biten, produktuen? Ez, normali, adibidez, hori izkin kasunea ez, bai izaten da eta konsejalea da beti, ekin erna behiratzen, zer bai, kanpoko zerriak, kanpora botatzen diren zerriak, bai jaten dute eskola. Baina eskolarekin batean, jaten txuzte berzera izan, karretera bastearra meritzen diren kartu, jertu arratu egin gile, hori gire jaten txuzte, ja, eskola bai jaten txuzte, baina bertzera az batik edo. Orduan beti agonsi jabrizaten da bat ez ere kanpoan egin diren zerrietan, trekina behiratzea beti, hori beti, zutenek egon da itxean, eta matarra horrek amitu matarra, sistematika amitu behiratzen da. Hoi da, jendetako, eragina, badu gaina jendeta. Bertzeta, pues, ez dira gara duguna, hori eski, zerrein sektori. Hori eski da zerrein, iretasuna bakarri. Gero baina gu basurretan, tuberkulosis, tuberkulosis bai pasatzen dira behintera, baina gu basurretan egon dutxean, etxeko zerrein ez dutu gara hori, urtan zer gara ez ezin. Basurretak ikarren du az, zerrein eta zonaldean, basurretak. Zertziko bat ezagizek dutura jo, gure egiten dire basurte idoietan, jaltuko dut, erantzen dira, kankina, nariz, azterketa horiek, dira konzitzetik dagoa edo, basurte dut. Pues, uste dut basurretan, gure nabiatzen dut, baina horren da, dena privagut, gure egiten dire, eta basurrea bai behiratzen dira,
zuten normalikoa dira horiek, bidatzen duzte, eta ez dugu, ez da behar ez da, ikasi behar ez bada bidatzen. Beti kasu bakarri bat atatzen da, eta ez dugu, ez da bidua bai, kobratzen dut eta da, ez da bidua, eta ez da bidua, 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 beti kasu bakarri bat atatzen da, eta ez da bidua, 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 ez da bai, eta gainera, ez kasotan, oso ere, pues, nazten txuzte, autoritara, eta sona bat txuzte, ikusten gaitzen dugu gorean, eta sona bat da, gora hori eta sona, eta ez da jose, kostatzen puska behar da zabartu, eta da gara hori eta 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 etxek izan du. Gu baitaren afarro benuntikan egan gara dugu, espatu gure dago, ikusi xerrikumea izan du, bino alta eman zerri gure. Gure ofizinetik pasoi ez gure gau posturea izan zeko. Ez da bilo xerreko estatzen, gure internetura, papel bat atera, gure domestiko etzen duguna, eta zerri hori balte matia, eta gero zerri hori izan zen dela izan egin hori hori normalen ez du direko, perilla maiatzaldera hori esea, xerrikumea eta izan esinetik, egiten duguna, ez da jauz ere gozatzen egin egiten. Batez ere, ez da jauz duguna, kontrol bat izateko, gero zari hori bakunatzeko, eta etzen kontrolatzeko. Eta gero, pues, bai, gero eta gehiago bidatzen dugu bat arrola, jak hiru batzukin, zari estandara ez dira, gero, bai, pues, gero txako zari ezakien, eta bada, bai, gero eta kostumbre gehiago bat arrola bidatzeko, edo inkluso ja, erosi egizan daia, gozatzen arzo bat ez. Eta beste daia, zonaldea behatzen dide zarri guztiategian, ze formatuko dira? Bueno, pues hemen baitu euskal txarrina, euskal txarrina, eta, bueno, ez da irtera txarra ere bai, amazen adire kaso batzu, bueno, kanpok izan zentzen duztenak, eta hori usatzeko, eta ez da, bueno, pues hori bat da euskal txarri edo gozarri pixkat ez dintzeko kanporatzen dira horietako, gero, esan zentzen bazkin, bueno, kalitate gehiago, eta animali bat, kostatzen zen da, eta gehiago izentzea, arabi bat kalidan bortziko dira eta da, eta dut dut dago zuta eta horien. Eta gune bat ere, bakar batzu izentzen txuzunek, edo saltzeko dukosu frantzera eta saltzen dira ere bai, bai ere bakar batzu gula miska laguntzeko ez dela. Normalin eme gutxi bat ez da, eta dut izentzen normalin eme gula esarik eta batak gula. Azkenean, hartako euskaltxeak ere izaneko gure horrek bat, beste balore bat dugu, beste kalitate bat dut, eta zer ere sumatzen ez. Bai, azkeni bai, kalidea egin dugu, gure fientzen bazkatu da, bertzen bazen bat, bertzen klasik bada, eta gure fientzen baloratu ikan da, eta nahi dut baloratu da. Neko baloratu dago, hemen nahi dutu, ikan alde gure fientzen zehio, eta nahi dut gure fientzen gauzak dut baloratzen dugu. Eta gazte ez da, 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 hombre, azkenean sektore hauetan, nire batzen zailena da, indazara, sartu, produktore bezala, minu baitare komerzializatu bezala. Bertze sektoret batzutan, bat nire dedikazen nire baitut animali, nire produzitutan istatatzen zuen. Sektore txike hauek esigitzen dutena, eitea dena, saketa resto. Horren, azin bertuzo, transformatu behizu eta saldu behizu. Eta, gau, azken pausa gainera normalin da zailena eta gehiago kostatzen zailen ariendik saltzea saltzea. Bai, nire, nire, bai, bai, eskatu, bai, tapatu, bai, toki, bai, ostra, nire, gero saldu, hori da, hori, sektore txiki hauetan azken nire bat duzio dena, pausa duziek bakotxak gara eman, eta ez da, ez da, bexa, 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 dela, eta gure kontuare interesu egiten zeretan. Bantez ere bitartik ari egin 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 egin
Thank you.